Ere aintzinean dudan lana, ondoko urteetan, Euskal Herriaren boza eramaiteko Parisera, eraikitzeko, gainera ez naiz bakarrik, hiru hautagaitzak pasatu dira, Frente Herritarrenak eta hori historikoa baino haratago da. Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailburu berriak atsekabea eta elkartasuna adierazi dio pasaden martxoan ertzaintzaren karga batean Donostian larri zauritu zen emakume realzaleari. Halaber, ertzaintzaren kontrol eta gardentasun batzordea martxoaren bostean realearena kanpoaldean gertaturikoa ikertzen ari dela jakinarazi dio Amaia Zabarte biktimari uztailaren batean bidalitako gutunean. Horrez gain, behar duen erako prestutasuna eskaini dio eta gertaturikoa lehenbailen argitzeko itxaropena agertu du. Iruñean Germán Rodríguezi omenaldia egin diote bere hilketaren 56. urteurrenean. Aurten Germán Rodríguez hil zutenetik 56 urte bete dira eta beti bezala uztailaren 8 omenaldia egiten diote hemen erail zuten lekuan, poliziak erail zuen eta oraindik egia eskatzen dute. Aurten Alde Zaharreko Gazte komunikatua irakurri dute eta arratsaldean 8:30 omenaldia eginen diote peinek. Kiroletan 1000 lasterketako antolatzaileekin izan da hamaika telebista. Nik beti esan dut, olako lasterketa batera irtera iristea jada sari bat. Horrekin kontentu ondaikin mundu guztia, ikusita exigentzi maila daukaten entrenamenduak, zenbat ordu, danean, bai fisikoa, bai etxean, konziliazioak, zenbat arazo, zenbat gauza, ja irteran egotea da sari bat. Eta gero ja bain hor daudela, bakoitzek bere lasterketa egin dezala, disfrutatu dezala ahalik eta gehien, eta helmuga da, ez? Helmuga da hori beraiek duten zea hori, ez? Eta, egia esan, olako lasterketetan, erretiratu tasa altu izaten da, eta, karrera oso exigentea da. Baina, ni uste urtetik urtera hori ere mejoratzen ari dela, eta jendea ilusio hori bardu, ez? Helmuga eratzen horren ilusio hori, ez? Ongi etorri guztioi, Fronte Herritar berriaren garaipenaren ondoren Asamblea Nazionala ziurgabetasun giroan murgilduta geratuko da hemendik aurrera. Izan ere, Ezkerrak eta Macronen alderdiak eskuin muturra 3. posizio batera zokoratzea lortu badut ere, blokeetako batez ere ez du eraginkortasunez gobernatzeko behar den gehiengoa lortu. Senditzen dut momentu historiko bat dela, argiki. Senditzen dut hainbat jende emozionatua, ni baita ere. Eta senditzen dut ere aintzinean dudan lana, ondoko urteetan. Euskal Herriaren boza eramaiteko Parisera, eraikitzeko, gainera ez naiz bakarrik, hiru hautagaitzak pasatu dira. Frente Herritarrenak eta hori historikoa baino haratago da. Quelle que soit l'étiquette de tous les partis de gauche, collé, distribué, traqué, fait du porte-à-porte sans cesse. On avait dit que ça se jouerait à quelques voix, et ça s'est joué à quelques voix, et c'est grâce à tout le monde ici que ça s'est gagné. Ipar Euskal Herrien bezala Frantzia osoan Fronte Popular berriak irabazi ditu hauteskunde legegileak, gehiengo zorikabe joko politikoak zabalik jarraitzen du, lehen ministroak dimisioa eman ostean, Emmanuel Macroni dagokio orain lehen ministroa hautatzea. Frantziako telebistakateetako sondeoek iragarri zuten inork espero ez zuena, aurre ikuspen guztien gainetik, Ezkerreko Fronte Popular berriak irabazi ditu, Frantziako hauteskunde legegileen 2. itzulia. Horren ostean, batzuen poza eta besteen atsekabea islatu ziren politikarien jarraitzaileen aurpegietan, dena den, oraindik ez dago erabat argi ze zentzu hartuko duen Frantziako politikagintzak, izan ere, bloke batek ere ez du lortu gehiengo osoa.
Fronte Popular berriak 182 eserleku lortu ditu, gehiengo presidenzialak 168 eta eskuin muturrak 153. Hala ere, Fronte Popular berrikoak prest daude gobernua hartzeko. Le président a le pouvoir, le président a le devoir d'appeler le nouveau Front Populaire à gouverner. Le nouveau Front Populaire respectera le mandat que lui ont donné les votes pour ses candidats. La parole donnée sera tenue. Le nouveau Front Populaire appliquera son programme. Rien que son programme, mais tout son programme. Bien bitartean Gabriel Attal lehen ministroak dimisio aurkeztu dio Macron presidenteari, baina ohartarazi du jardunean jarraituko duela betebeharrak eskatzen duen bitartean Joko Olimpikoen testuinguruan. La formation politique que j'ai représentée dans cette campagne, quand bien même elle a réalisé un score 3 fois supérieur à ce qui était prédit ces dernières semaines, ne dispose pas d'une majorité. Ainsi, fidèle à la tradition républicaine et conformément à mes principes, je remettrai demain matin ma démission au président de la République. Emmanuel Macroni dagokio orain lehen ministro aukeratzea eta antza denez luze joango da aukeraketa prozesua. Ego Euskal Herrian, Bilduk indarkeria matxistaren biktimen erreparazio eskubideari heldu nahi dio. Indarkeria matxistan ere ipini dugu fokoa lehen ekimen hauetan. 2003tik hona indarkeria matxistak 70 emakume eta 6 seme alaba erail ditu, eta biktima horien senide eta lagunen erreparazio eskubideari heldu beharra dagoela uste dugu, eta horren inguruko diagnostiko bat egitea proposatzen dugu, erreparazio eskubidea gauzatzeko plan bat egiteko. Eusko Jaurlaritzak eta Bizkaiko Foru Aldundiak 726 milioi euroko inbertsio egingo dute erdi bana Bilboko metroa modernizatzeko, 30 urte betetzear dagoen honetan eta 100 milioi bidaiariko langa gainditzear dela urrats berri bat eman eta etorkizuneko Bilboko metroa prestatzen hasteko unea dela adierazi dute bi erakunde astelehen honetan. Metroak Mendeberriaren ateak zabaldu zizkion Bizkaiari eta Euskadiri orokorrean. Gaur ezagutzen dugun inbertsioak etorkizuneko ateak irekitzen dizkio Bilboko metroari eta Euskadiri baita ere. Etorkizuneko Euskadik, etorkizuneko azpiegiturak beharrezkoak ditu, eta etorkizuneko mugikortasuna ere beharrezkoa du. Josef Mahmoudi, Loiuko aireportuan 14 egunez atxikita eduki duten gazte sahararra deklaratzera deitu du Espainiako poliziak. Estamos preocupados por su situación, pero bueno, estamos esperando los abogados y también pues ver todo su proceso porque todavía no ha acabado su proceso.
Nerea Melgosak aurkeztu du Araba busti zaitez esklerosi anizkoitza duten pertsonekiko sentsibilizazio eta elkartasun kanpainaren 27. edizioa. Gasteiz, esklerosi anizkoitzari buruzko ikerketaren aldeko busti zaitez ekimenarekin bat egingo du uztailaren 13an larun batean. Estadio Fundazioko igerilekuan izango da ekitaldi nagusia, eguerdiko 12etan. Kanpainarekin bat egin nahi duten herritarrek hori bai, Mendizorrotza, Gamarra eta Klub Nautiko Aldaietako igerilekuetara gerturatu daitezkere. Baita Bastidara ere igandean izango den ekimenera. Honekin, Hego Euskal Herrian esklerosi anizkoitzarekin bizi diren 2500 pertsonen egoera eta gaixotasunaren ikerketa laguntzeko aukera izango dugu. Por suerte es una enfermedad sobre la que se investiga mucho. Hay que confiar en los avances médicos para conocer el origen y poder plantarle cara. A través de campañas como esta, Mojate busti zaitez, queremos ayudar a que la sociedad conozca la enfermedad, que la sufren cerca de 400 alaveses, y por un día se pongan en su lugar. Igerileku hauetan mugatutako guneetan nahi adina metro igeri ginez parte hartzeko aukera egongo da, laguntza eman izanaren diploma eskuratuz. Produktu solidarioak ere egongo dira salgai, Mikel Urmeneta eta Katuki Saguiakiren diseinuekin. Busti zaitez ekimenaren 27. edizioa izango da urtengoa. Aurrekoetan milaka pertsona hartu dute parte, ekimen solidario nagusienetako bat bilakatu delarik. Iragan larun batean hasi ziren San Ferminak Iruñean, Iruñako alkate Joseba Sironekin bildu da Maika Telebista. Gutxi gora bera gogoratzen nuen bezala. Osea, hau da nire 5. txupinazoa, eta egia esan da gogoratzen nuen bezala oso unkigarria, oso polita, oso intensoa, eta gero hori ez, balkoitik datozen pertsona boladek ematen du, eraman behar dutela horretik eraikina da, benetan oso alde horretatik impresionante. Dantzariak oso gustoko, asko maite ditut, Aritz Ibañez bera asko maite dut, lagun onak gara, eta nik uste dut merezitako txupinazoa zela. Momentu honetan nik uste dut oso zaila dela ulertzea edo imaginatzea San Fermin batzuk adibidez entzierrorik gabe. Adibidez, baina hortara jo behar baldin badugu, benetan eztabaida eta erronka importantea dugu. Erabakiak hartu behar ditugu, baina bitartean benetan da jendearen artean, kalean eta gizartean, jendartean egon behar duen eztabaida. Elkarbizitza da emakumeak ordu guztietan, egun guztietan, egunez eta gauez, ibili ahal izatea kaletik, libre, aske eta seguru. Eta alde horretatik hori da guretzat erronka oso handia. Horretan ere asko da jartzen dugun energia eta gure alde esan behar dugun edo gehitu dezakedan gauza bakarra da, ongi ateratzen zaizkigula gauzak emakumeen mugimenduekin eta mugimendu feministarekin ados eta elkarrekin lan egiten dugulako. Elkarbizitza bultzatu behar da egunero eta urtean zehar eta momentu guztietan. Badago toki bat kritikarako, badago momentu bat kritika politikarako, eta badago baita ere momentu bat kritika politikorako jaietan. Hoize baietz. Baina beti horrek ezin du mugatu edo ezin du baldintzatu besteon askatasuna. Hau da, egin daiteke kritika hori elkarbizitza hautsi gabe eta begirunez. Hortan gaude eta hori guztia lortzen dugunean, orduan bai Iruñekoak izango dira munduko jairiko berenak. San Ferminek funtzionatzen dute makinaria bat bezala eta badira automatismo asko. Badakizue, San Ferminak prestatzen hasten direla uztailaren 15etik aurrera, urte osoan zehar prestatzen dira, eta gainera profesional oso honen eskuetan daude. Gero, bulego honetan gaudenok, jartzen dugu, hori ez, ñabardura bat, azentoa, ez dakitez, norberaren perresila. Eta
egia da, gu sartu ginenean, Gabonak eta gero aurkitu genuela, adibidez, kontzertu bakar bat ere etzegoela adostua, eta hori oso arraroa da, ezagutzen baldin mauzu mundu hori, claro, pues artista famatuek haien agendak izten dituzte hilabete askorekin, ezta? Eta deus etzegoela eta horrek harritu gintuen. Baina, eraberean ere, topatu genuena izan zen, txuri zegoen folio bat, egiteko gure estilora eta gure modura. Gure apostua izan da batez ere bertakoen alde, bertako artisten alde, eta gelditu zaigu oso kartel polita, oso itxurosoa. Nik esango nuke baiet, hombre, nik badakita adibidez, pues Carlos García Danero eta Carmen Alba hauek ziren kritikatzera gizartean, ez zela haien gustokoa. Hombre, noski, gu ja adin bat badugu, eta orduan tokia utzi behar digu gaztei. Niri gazte askok esan didate, askok, hori ez, oso gustokoa dutela kartela, momentu honetan arenak, orokorrean, arenak toki askotako arenak betetzen ari direnak, eta gera bertakoak dira ezin da gehiago eskatu. Eta gero ja beste adin bat dugunok, bilatu beharko ditugu gure tokiak, badago baita ere. San Ferminek zerbait ona baldin badute da, publiko guztientzako gauzak daudela. Oso ezberdina da. Ez, hemen batez ere gehitzen zaiolako elementu bat, ez, ardura. Hemen gertatzen denaren azken erantzulea alkatea da, eta horrek jartzen dio kezka puntu hori, ez? Orain adibidez, San Ferminak, mundu guztia dago seia dela eta oso egun polita, gu pentsatzen gaude, baita ere, asteburua dela, 6 eta 7, larun bat eta igandea, aber nola iristen garen astelenera, gero astelenetik aurrera izango du garaitxo bat, hola etxeko entzat, igual, akaso lasaiago. Bueno, pues hori ez, bizitzen dugu beste modu batez. Espero dudana da alkateak ere topatzea momentu bat bere gozamenerako kazetariak bezala. Iruñeko mugimendu feministak deituta elkarretaratze bat egin dute igande honetan arratsaldeko 9:30 Gazteluko plazan sexuraso bat gaitzesteko eta festak hasi direnetik gertatu diren abusuak ere gaitzesteko. Igande goizaldean gertatu da sexurasoa Alde Zaharrean. Sexurasoa egin zuen gizonak 31 urte ditu eta atxilotu egin dute. Ehunka pertsona bildu dira gaur goizean 1978ko San Ferminetako istiluetan poliziak tiro hil zuen Germán Rodríguezen omenez jarritako plakaren inguruan egia, justizia eta erreparazioa eskatzeko. Aurten Germán Rodríguez hil zutenetik 56 urte bete dira eta beti bezala uztailaren 8 omenaldia egiten diote hemen erail zuten lekuan, poliziak erail zuen eta oraindik egia eskatzen dute. Aurten Alde Zaharreko Gazte komunikatua irakurri dute eta arratsaldean 8:30 omenaldia eginen diote peinek.
Polizia Nazionalak burutuzun egundoko erasoa zezen plazan, eta gero hortikan edo horren ondorioz suertatutako istilutan, manifestazioetan eta erantzun herrikoiaren aurrean jarraitu zuten, eta hemen gauden tokian nahi zuzen ere, zera hortikan polizia batek tiruak bota, eta nahi dut, tiruak botatzen badire, zera zedme bezalako arma batekin hiltzeko arma bai da, hiltzekoak dira, eta kasu honetan hori suertatu zen. German hil zuten hemen, eta hainbeste zauritu suertatu ziren zezen plazan, eta inguruko batez ere alde zaharrean izandako kontuetan. Iruñatik Bilbora, aste honetan izango da BBK Live Festivala hirian. Xabi Ealo, konta iguzu. Ostegunetik larun batera milaka festazale batuko dira Bilboko kobetamendin, dagoeneko hasi dituzte prestaketa lanak, izan ere Bilbao BBK Live jaialdiaren 17. edizioa izango da aurten, eta horren arira Lab sindikatuak horrelako makro jaialdietan eskutatzen diren lan egoera baldintzak eta prekarietatea salatu nahi izan ditu sare sozialetan argitaratutako bideo batean. Urrengo asteburuan egingo da Bilbao BBK Live jaialdia eta horren arira Lab sindikatuak bideoa argitaratu. Bideoarekin salatu nahi izan dute kultur eta hiri eredu suntsitzaileak sustatzen dutela eta horrekin batera beste hainbat kontu. Espazioen privatizazioa, elitizazioa, turistizazioa, monoeskaintza musikala. Neurri gabeko diru kopuruak eta kontrolik gabeko baliabide publikoak enpresen eta inbertsio funtzen zerbitzura jartzen direla azpimarratu du sindikatuak eta honako hau nabarmendu nahi izan du. Aurtengo eta edizio guztietako kartelaren burua betikoa da, prekarietatea. Izan ere ekitaldi horien atzean 100 pertsona lan baldintza eskasetan eta irregulartasunez betetako kontratuekin eskutatzen dira Labek bideoan salatu duenez. Los focos de colores esconden un lado oscuro que ni el ayuntamiento ni las administraciones públicas controlan. Horrelako ekitaldietan kontratua izatea beharrezkoa dela nabarmendu dute eta deia bertan izango diren langileei behargin bezala dituzten eskubideak defendatzeko. Ingurumen gaietan Gasteizko kontzejuek alegazioak aurkeztuko dituzte solariaren proiektuen kontra. Solaria enpresa karaban eraiki nahi dituen Zierbena Solar 1, 2 eta 3 eguzki parkeen eta hauen ebakuazio linearen kontrako 5.500 alegazio aurkeztu ditu Gorbeialdea defendatu plataformak. Herribera Beitian, Zigoitian eta Gasteiz eta Iruña Okan 310.000 eguzki panel baino gehiago instalatu nahi ditu solariak. Bertan sortutako energia Zierbenaraino eraman nahi du, 100 kilometro baino gehiagoko goi tentsioko linea baten bitartez. Gorbeialdea hegoaldetik iparraldera zeharkatuko duen linea horren kontra agertu dira eskualdeko hainbat talde eta alegazioak aurkeztu dituzte. Izan da lan kolaboratiboa, jende asko parte hartu du eta oso pozik gaude lortu dugu mobilizazioarekin. Baita ere, beste alegazio desberdinak aurkeztuko ditugu gaur arratsaldean eta hauek izango dira teknikoak esaten diegu. Hau da, ikertzen dutena, zer izango zuen inpaktoa gure lurraldea, gure abifaunarengan, gure osasunarengan eta hainbeste elementuak. Salatzen dutenez, proiektuak Gorbeialdeko herrietako aberastasun naturala mehatxupean jarriko du. Orain sentitzen ari garen mehatxaren erantzun bezala, eta mehatx hori da solariaren proiektua, orain dela 2 hilabete jakin genuen bere inpaktoa zein izango zenik gure herrietan, eta horregaitik elkartu gara. Trantsizio energetiko justua aldarrikatu dute enpresa handien makroproiektu berriztagarriak alboratuz.
transizio energetikoaren justuren alde gaudela. Ez gara ezetz esaten dugunok. Nahi dugu baietz esan, baina transizio hori izan behar da demokratikoa, parte hartzailea eta benetan ekosoziala. Gorbeialdeko bizilagunak ez dira proiektu hauen kontra agertu diren bakarrak. Gasteizko kontzejuen elkarteak ere alegazioak aurkeztu ditu. Parkeek hainbat kontzejuetako eremu zabalegia okupatzea aurrikusten dutela salatu du elkarteak. Horiekin batera, UAGA sindikatua edo Araba Bizirik bezalako taldeek ere proiektuen kontra jo dute. Landa eremua arriskuan dagoela salatuz. Kiroletan, asteburuan ospatuko den 100.000 ultratrailaren antolatzaiekin bildu da Udan Erbio lankidea. Uztailaren 12tik 14ra egingo da 100.000 ultratrail lasterketa Beasainen hasi eta amaituta. Batzuek helburutzat izango dute garaipena, beste batzuek aldiz helmugara heltza. Mikel Valdivieso lasterketako zuzendariarekin izan gara. Ni lasterketa hauetako parteia esaten nintzen, Mont Blancen parte hartzen nun, bi aldiz parte hartu nun, hirugarrengon parte hartu barrunen belauneko lesio bat eukin nun. Eta horren ondorioz, denbora pilo bat arte geldirik egon barra izan nun, eta buri bueltaka, ez? Hartan harrori genuken barraino sartuta, holako lasterketen harrori, eta komentatzen nun, ez? Zergatik ez Euskal Herrian, ez? Mont Blanc, UTT Mont Blanc bezalako lasterketa bat Euskal Herrian ingrediente guztiak genituen. Afizio bat daukagu, mendia daukagu, dana daukagu, ez? Valdivieso jenderekin biltzen hasi zen. Lehenengo edizioa abiatzeko 3 urte behar izan zituzten, hala hasi ziren eta orain arte. Aurten 13. edizioa dute, baina horretarako voluntarioak ezinbesteko dituzte. Eta, aurten ere, 1.800 bat voluntari inguru edukiko ditugu, ez, proiektu horren ezetik. Gure altxor nagusia da, ni beti esan dut, beraie gabe ez gira inor, beraien lanagabe hau izinezko izango litzateke, eta, urtetik urtera, maila hori mantenduz eta oso gustora. Parte hartzaileen kopuruari dagokionez zifra altuetan mantentzen dira. Aurten guztira 16 herrialde ezberdinetako 1.313 korrikalarik eman dute izena. Jebian, ni uste dut, badago dela hor izen asko, gerra asko emango dutena eta oso politia gongo da lasterketa, ez? Eske daude Euskal Herriko gehien bat asko oso onak, bai, eta gero atzerritikan ere baditugu biru fitxaken uste dut lan emango dutela, ez, bertakoi, Ni bete esan lasterketa birazteko bertako izan behar dezu, baina, egia da kanpotarrak ere maila ematen dutela, eta oso ondo, eta maratoian ere, izenik ez dut esango, baina badaude hor 6-8 10, korrika asko ingo dutenak. 426 partaide 1.000 ultratrail proban hariko dira. 537 lagun Goierriko bi handiak trail proban, eta 350 Marimurumendi maratoian. Ni bete esan dut, holako lasterketa batera irtera iristea da sari bat. Horrekin kontentu handaiken mundu guztia, ikusita exigentzi maila daukaten entrenamenduak, zenbat ordu, danean, bai fisikoa, bai etxean, konziliazioak, zenbat arazo, zenbat gauza, irteran egotea da sari bat. Eta gero behin hor daudela, bakoitzek bere lasterketa egin dezala, disfrutatu dezala aldik eta gehien, eta helmuga da, ez? Helmuga da hori beraiek duten zea hori, ez? Eta, egia esan, olako lasterketetan, erretiratu tasa altu izaten da, eta, karrera oso exigentea da. Baina, ni uste urtetik urtera hori ere mejoratzen ari dela, eta jendea ilusio hori bardu, ez? Helmuga eratzen horren ilusio hori, ez? Ultratrailekoek 171 kilometro izango dituzte aurretik, Goierriko bi handiakekoek 90 kilometro, eta Marimurumendi maratoia egitera doazenek 52. Horren beste kilometrok emango dute anekdotaren baterako, ez da, Valdivieso? Anekdota urtero 50.000 egoten dira, baina, ezkontza eskaeratatik, helmugaratzekotan, guretzako gizton jaleoa dala, uste dute, jarri musika eta guretzako da gizton foioia, ez? Anekdota asko daude, normalean parre egitekoak eta politak, baina bestelakoak ere izaten dira eta hiekin kontu zibili hor, bai? Heldu gara amaierara, informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian, ongizan.